Arababot aurkezten du iguana dadoak hartu, mugitu eta paletizatzeko kapaz den makina. Bideo honetan ikusiko dugu bere funtzionamendua. Lehenengo, zinta txiki baten bidez, dadoa mugituko dugu soporte bateraino. Hau justo posizioan jartzeko parilla batzuk ditugu, eta prozesu guztia sinkronizatzeko fibra optikasko sentsorea. Lehenengo argazkia aterako dugu orain. Horrela, goian dagoen aurpegia ezagutuko du. Gero, giratu, eta berriz beste argazki bat aterako du, jakiteko ze posizioetan dauden aurpegi guztiak. Bi argazki hauekin, behar duen informazio guztia edukiko du. Hemen ikusi dezakegu HMI pantalla. Pertsonak edo operarioak makina mugitzeko behar duen informazioa daukana. Hemen agertzen da, bi argazki atera dituela, 180 graduko giroa egingo duela eta palera eramango duela. Paleko posizioak automatikoki mugitzen ditu. Eta kasu honetan 6 dado ditu, baina baita paletizatu dezakegu 4 dadorekin. Orain, erramienta hartuko du paleak mugitzeko. Palea zinta handian jarriko du eta berriz bere posizioa bueltatuko da. Prozesua gertatzen ari dela jakiteko argi gorria daukagu. Orain makinak berriz prozesu berdina egingo du paletizazio posizioak mugituz.